Interesgarria dute zainari ere. Hogei gutxi ditugu, eta bueno, zer modu zaldituko dizut, baina atzoko gertakari guztien eta atzo gaueko Carmen Forcadellen espetxeratze horren argitan. Alde bakarreko bidearen goia ikusten ari gara? Ez, nik uste ez, eta bihar Bartzelonan ikusiko dugu. Azkenean, alde bakarreko bidea ez da bide hautatu bat, da bide forsatu bat, bide forsatu bat, baina zilegitasunean, Kataluniako gizarteak dagoen zilegitasunean oinarrituta, eta Kataluniako gizarteak babesa ematen dion bitartean, aurre egingo duna. Beti ere, aldebikotasuna ero negoziatzeko aukera mahaigaineratzen ez den bitartean. Eta nik uste hori dela, ez bakarrik bidea proposena, baizik eta Kataluniako beraiek eragileek, eragile politikoek eta erakundeek bilatu dutena. Gertatzen da, beraiek argi daukatela herri bezala, zilegitasuna daukatela aurrera joteko, eta, mahaiaren beste aldean, espada inor eseritzen, erabakitzen dutela aurrera joatea eseri arte. Lehenago erogorago norbait eseri beharko delako. Eseri arte, izan ere Melero abokatuak horixe zioen atzogabean, negoziaketa baterako, negoziaketa bat behartzeko estrategiaren marko barruan dagoelako gatuta, nolabait independentzia aldarrikapena eta egin izan diren pausuak edo. Eta, egunkari batzuk eta komunikabide askok, eta momentu honetan, aldarrikatu dutena, entzun dezake baina abokatu bera, zehazki bere hitzak ulertzeko edo jasotzeko. Han manifestado acatación al 155, me imagino que por sus personales e íntimas convicciones. Penalizar al señor Nuet pues nos pareció una actitud más política que jurídica y es algo que hemos dejado constancia a la vez que hemos solicitado por dicho motivo que no se impusiera ningún tipo de medida como así ha sido. Noeti buruz, aurrekoak Melero, horreita magosta onartu dutela eta beren konbikzio intimoengatik izango zela edo, gehiago ere esaten zuen, horren entzun duguna baino gehiago ere esaten zuen oski ez da, lehen esan dudana, negoziaketa marko baten barruan, negoziaketa baten bultzarazteko edo eragiteko ahalegin estrategiko bezala edo, egin izan dela bide hau edo, eta esaten izuna, komunikabide asko azimarratu dutena, nolait, Carmen Forcadellek traizio egin diola, edo iruztur egin diola, edo farsa bat izan dela, hitz asko entzun ditugu, danak edozen aukeratu dezakezu hortik Nik uste tokatzen zaigula, gutxienez niri, ordezkari politiko nahizen egin, tokatzen zaigula irakorketa politikoa egitea, eta egoeraren perspektibarekin ikustea poera. Eta nik uste perspektibak argi adierazten digula, hemen, ordezkari politiko eta ordezkari instituzional batzuk atxilotzen ari diela, ausipetzen ari diela, eta hau danak oraindik ere ausipetua daude, garrantzia izango du ausia gertatu arte gartzelaratuak egotea kalean izatea, baina berme bat ordainduko dute, berme oso handia ordainduko dute, baina ausipetuak mantentzen dira eta ikusiko dugu bukaeran ez zuten bukatzen espetxean berriz ere. Eta hori da, azkenean beraien herrian gehiengoak eskatutakoa egiteagaitik, demokrazian sakontzagaitik eta bozkatzea ahalbidetzagaitik horretarako. Eta gero dugu beste egoera bat, nun estaltzen saiatzen ari dira baita, hauek lehen ikusi ditugun lerroburu konkretu batzu botatzen dituzten edabide horiek, eta da, aste honetan bertan ere, ustelkeria kasuaren baitan, investigatzaile batek argi adierazi du bere investigazioan, ikerketaren arabera, beste batzuen artean Rajoyk ere... Indiziarioki. Bai, indiziarioki hori eta, bere arabera, berak atakoan arabera, Rajoyk bigarren soldata bat diru beltzean atara duela. Eta horri buruz ez da ezer hitz egiten, horri buruz hori baino asko zer gutxiagotik Europan gobernua guztia jauzi dira, baina gertatzeana da, orain interesa dago dena Katalunian kokatzeko eta, benetan, Espainiar estatuak daukan ustelkeria kasu guzti hauek eskutatzeko. Eta hor ikusten da, eta Europan horren adierazgarri eztabaidak eta adierazpenak ere badaude, nola esate duten nola da posible, gobernu batzuk izatea, bultzatze dutena, demokraziaren alde egite dituzten politiko eta ordezkari erakunde ordezkari
erakunde instituzionalak, ordezkari instituzionalak kartzelaratzea, eta aldiz ustelkeriagatik daudenak horrezta ezer gertatzen. Orduan beraz, nik uste dut batzutan egia da, eta edabide konkretu batzuk, eta erroburu batzuk, eta bideratu nahi gaituzte eztabaida konkretuetara, eta eztabaidak hor daude, baina izan dira fotograma oso konkretuak, eta nik uste komeni zaigula batzutan, eta eragile politikoa ere gehiago, ordezkari politikoa ere gehiago, atzera pauso bat eman, eta perspektiba osoarekin ikusi, eta perspektiba osoak esaten diguna da, bermea hor egongo da, bermerik gabe, handiago gehiago, batzuk bermerik gabe barruan daude, bestatzuk bermerekin kanpoan izango dira daude, baina denak auzipetua daude, demokrazia posible egiteagaitik, eta aldiz ustelkeriagaitik bestatzuk lase daude etxean. Beraz, Espainiako kalitateren maila ere horrelakoetan nabaritzen da. Dena den, eta gertatuta, eta adierazpenak suraski egunean zehar gainera zehatzago ezagutuko ditugu, idatziz eginiko adierazpenak ere izan direlako gainera, kasu batzuetan, jakin dugunagatik. Uste duzu, Kataluniako gizartea, Kataluniako independentzia zaleek bereziki ulertuko dutela gertatzen ari dena? Bueno, nik uste... Kontuan hartu gainera, hauteskundea datozela berehala, ez da? Nik uste, jada, hauteskundeen aurrean hartutako erabakion ondoren, eskenategia aldatu egiten dela. Eskenategia aldatu egiten dela, zen eta beraik onartu dute, ez zutela espero hauteskundeak hain bizkor deitzea, baina erabaki dute hauteskunde horiek arazo bihurtu beharrean aukera bihurtzea. Eta nik uste dut, abenduako 21 bateko hauteskunde horiek bihurtuko diela plebiszitarioa, eta bihurtuko diela benetan, agian 2015an lortu ez zuten argazki oso hori, gehiengoa bai lege parlamentuan eta gehiengoa botoetan ere hori bermatzeko eta lortzeko. Beraz, estrategia aldaketa bat dago, eta estrategia horren baitan, agian aurretik aurreikusitako pauso batzu moldatzen atorreko dira. Nik aldetzen dizutia ulertua izango dan, zehazki, badakizu, Carles Puigdemontek zalantza izan zunean, hauteskunde deitu ala ez deitu, berarako batean traidore hitza ere, oiua ere entzun behar izan zuelako. Kasu honetan, eta orain, Garan Forcadelek egin duen edo jarri zuen jarrera ikusita, baten batek euki dezake tentazioa traidore deitzeko? Bueno, tentazioa, ziurazki, traidore dituko jotena dira Madriletik interes konkretu batzu daukatenak, eta botatzen ari dira, ezta? Eta botatzen ari dira baita Puigdemont presidentea, Bruselan egotea gaitik eta kartzelan egon beharrean, ezta? Aske egotea gaitik, hori bere koldarkeriaren adierazle dela, eta traizio duten diela barruan daudenei. Hala ere, nabaria da, hau erabaki adostu bat izan zela, eta egin beharreko bideo horretan, Bruselan, azkenean mediatikoki oso toki aproposa den tokian eta Europako erakunde nagusienen gunea den toki horretan, Kataluniako gobernu zilegiaren ordezkaritza bertan egotea eta bertatik mezu konkretuak botatzea, ikuspuntu estrategiko eta taktiko horren baitan, nahiko asertatua ematen dutela. Beraz, ze pauso ematen ari dian, hori beraiek egite dituzte, beraien eztabaidak izango dituzte, beraien hausnarketak izango dituzte, eta beraien erabakiak hartze dituzte. Guk beti esan dugu, errespetatuko dugula beraiek egite dutena, ze uste dugu, lehenik eta behin, bere herriaren zilegitasunaren defentsan ari diala, eta parean dakatela horma handi bat, eseskoaren horma, beti konstanteki, eta represioaren da bortxaren horma, eta horren baitan hori kudeaketa hori egitea erresa ez da, baina orain arte egite dute bere herriaren babesarekin, eta hori mantentzen den bitartean zilegia da, eta guk informazio guztia izan gabe, eta batzutan emate dituzten pausoak agian lehendabiziko momentuan ulertu gabe, Junkerasek berak esan zuen, behin aldarrikapena eman zenean egongo ziala erabaki batzuk agian hasieran etziala ulertuko, guk ere informazioa guztia ez dagoen enean, horrelako kasuak gertatzen zizkigu, baina argi daukaguna da egiten ari dena zilegia dela, eta guk bereik egiten errespetatuko dugu. Horma bat, eta agian Rajoy bezalako politiko gallego berezi bat, ez da? Eta gauzak nola mugitzen dituen, nola erabakitzen dituen, eta zuk esan duzu, hauteskundeak horren hain azkar deitzeak ere igual baten bat uste gabean harrapatu dela, edo bat baino gehiago uste gabean harrapatu duela.
Horren aurrean, Kataluniako alderdiek, eta bereziki erabakiz eskubidearen aldeko, edo independentzia zaleak diren alderdiek dauzaten zailtasunak edo, horrentxe Ruben Amalak erakusi dizkiguna egunkarietan, ikusi dut Vanguardian, Puigdemonten zerrenda bakarreko eskabideak PDK desarbolatu duela, halako lerru bat irakurri dut. Ezakit, horrelakoak ere gerta hotelitezken, eta hemendik eta hogeita batera oso denbora gutxi dago, baina erabakiak oso azkar hartu beharko dituzte. Eta hartzen ari dira, eta, bueno, orain dela egun batzu arte, dirudienez muga zen, koalizioa, denen koalizioa ingote zen edo ez, hori gainditu zen, zerrenda bateratuaren aukera ere badago, zerrenda zibila ero egiten denei, ez dakit nola jokatuko duten, Desarbola hori entzun dugunean, hor gertan litezke adar batzuk erortzea bidean, eta indarrak betatu baino galtzea. Erabaki horre dena zerrenda bateratu egiten denean ere, zerrenda hori, zerrenda horietako batzuk, zerrenda alderdi horietako batzuk babestuko zituztenak, igual bateratu egiten denean, horiek esate dutela, hauekin ez nijoa, eta ez da boskatzen, kontrako esaten da, bateratu espada egitenik ez da boskatuko, beti daude aukerak eta beti daude irakurketa desberdinak, denak errespetatu beharrekoak. Baina nik uste, egingo dutena eginda ere, konpromiso politiko argi batzuekin izango dela, eta konpromiso bateratu batzuk, zen argi dagoena da, bakoitza jatorri desberdina izanik, eta ibilbide desberdina izanik ere, 2015 honeako egindako bidea adostu bat izan dela, eta bakoitzak daukan, esan dizuen bezala, daukan izateko era oso desberdina kontutan izanik ere, eta Amerika aurrera nik uste hori ingutela, beste gauza batuen artean, denak dakitelako, prozesuak aurrera egiteko ezinbestekoa dela gizartenen babesa, ez mantentzea baizik eta haunditzea ere, eta horretarako lankidetza behar da ezinbestean. Bueno, eta gertatzen ari den guztiarekin gu hemen begira gaude, balkoian jarrita, baina ikasi beharrean gauzak horrela, eta atzo definitu diren bezala eta ikusi dugunarekin, alde bakarreko arentenik lehen galdetzen izun, mugak edo goiak ikusi ditugun, edota, hemen beti daukagun eztabaida, Euskal Herria Jeltzaleak proposatzen duen euskal bidea horretan, adostasunak lortu parlamentuan eta horrekin burruka edo elkarrizketa proposamena Madrila eraman, bide hori aldebiko deitzen duen, lehendakari deitzen duen aldebiko hori, edo alde bakarrean segi. Eta hori da azken batean, Euskal Herria Bilduk, elak, hainbatek aldarrikatu izan duzuena, tekite gaurko edo atzoko gertakariaren argitan berrazterketa bat beharko den, ala ez? Guk argi daukaguna da, aldebiko bidea hau da adostasunezko bidea bide egokiagoa dela. Eta naturalena hori beharko litzatekela izan, eta dazkagu adibide batzuk, nun Quebeceko kasuan nun erreferenduna alde bakarreko izan zen, ez Kanadako gobernuak onartu gabe, baina demokraziaren oinarri denean galdetzea zuten eragotzi, eta gero bai jarri zituzten, ez da, neurri batzuk, galdera... Klaridadearen zea guzti. Bai, argitasunaren legea geroago izan zen, bertako auzitegi nagusiak beste neurri batzuk jaso zituen, eta gero ja argitasun lege hori Kanadako gobernuak jarri zuen gaina, baina Quebeceko alderdiak ez dute onartu gutxienez parametro batzuen baitan mailak Kanadak nahi izan ditulako jarri. Hori, eta orduan hor usteet adostasuna izan behar da, baina egia da galdera egin zela, birritan erreferenduna egin zela, eta demokraziaren baitan hori onartu zutela. Eskoziako kasua dakagun, Britainia Handiak dauka baita erreferenduna egiteko eskumen bakarra, baina onartu zuen Eskoziak hori egiteko eskubidea daukala, eta orduan utzi zion, eta hori izan beharko litzatek. Eta nik uste hori dela Europa demokratikoaren barruan eredu normala. Baina Espainia ez dago esparru horren baitan, eta beraz, galdetzea ere ukatzen du. Guk argi daukagu, ibilbide izan da dela adostua, baina galdera botatzen dugun askotan, eta oraindik ez dakaguna erantzuna da, eta mahai gainean jartzen dizunean proposamena beti izango da, hemengo eragile desberdinen artean adostutakoa, eta gehiengoak babestutakoa, eta gure ustez gizarteak ere berretsi behar duena, Madrilea joten genean esesko jausotzen badugu, zein da? Urronoko pausua. Ibarretxe lehendakarien garaian gertatu zen berdina, etxea bultatu, belarriak etxita eta kitxo, hori da gure herriak daukan aukera bakarra etorkizuneako,
guretzako hori ezin daiteke izan aukera bakarra etorkizunako. Hori da, gainera, Puigdemontek beste modu batera bestera, birritan edo dirutan, Bruselastik ere galdetu duena, ez da. Berriki gure esku dago, hainbat herritan galdeketak burutu ditu, eta gainera, herri handietan, lehenengo aldiz gainera, getxo bezalako, galdakao edo herri handietan galdeketak emaitzak edo parte hartzeak gutxienez, ez guztiz, postekoak ez da, 100% inguru horretan edo. Eta horre berak, nolabait, erakusten dute duen, behar bada, independentzia zaletasunak epelduta ote dauden gure artean, eta hori ere, arduratzeko puntu izan dute daiteken, zurezako eta Euskal Herria Bildurentzako. Hombre, zalantzarik gabe, guk gure apustu propio egiten dugu, apustu propioa, estatu propio izatarena, baina uste dugu hori erabakitzeko eskubidean egon behar dela oinarrituta. Kasu honetan gure esku dago bultzatzen duena galdera batzuk izaten dira, baina oinarrian dagoena da herri honek galdetzeko eskubidea daukala eta erabakitzeko eskubidea daukala. Hori onartzen dena eta hori gauzatzen denean, eta nik uste dut galdeketa hauek horretarako da, jendeak onartu esan eskubidea badaukala galdetzeko eta eskubidea badaukala erabakitzeko, gero guk esan dugun bezala, Euskal gizartearen gehiengoak erabakitzen duena guk onartuko dugu. Hori delako esparrua eta hori delako gure muga. Eragile politiko bezala, tokatuko zaigu lan egitea, gehiengo horrek independentziaren aldeko autua hartu esan. Baina bitartean, muga hori izan dadila guk onartzen dugu. Horretak arazorik. Demokrazia horretan oinarritzen delako, ez da? Horretak arazorik. Arazoa beste bada. Arazoa da gehiengoaren agotza gehiengoaren erabakia ere ukatze dutela batzuk, eta ukaketa horren baitan politika egitea tokatzen zaigula. Amarrak etorri zaizkigu korrika batean, edo hortxe gainean dauzkagu, beraz solaskidei leku nola ez, Neuzenetik? Bai. Egunon, Peio, erabakitzeko eskubidearen inguruan ibili zarete eta hor galdera da, edo nire galdera da hemen Kataluniara begira gaude jende asko, seguruenetik nahiko genukeelako edo amesten dugulako egunen batean hemen ere independentziarako edo behintzat autodeterminazioarako eskubiderako aukera izatea. Zeuk esan duzu Kataluniaren kasuan horma bat egon dela aurrean, eseskoarena, oraindik ere horma horrek hor jarraitzen du, eta ez dakit, EH Bildutik nola ikusten duzuen, etorkizunerako horma hori apurtual izateko ze pausu egongo lirateken, alde bakarrekotasuna hor dago, baina ikusi dugu Kataluniarrak ere noraino eraman dituen. Hori alde batetik, eta guztiz beste leku batean dagoen gai batera joan da, duela gutxi Euskal Gazteriaren Kontseiluak uste dut antolatuta, hain justu erabakitzeko eskubidearen inguruan, mai inguru bat egon zen eta gonbidatu guztiak gizonezkoak izan ziren, eta hor EH Bilduk erabaki zuen, pentsatzen duzu zeu zinela joatekoa, eta aldatzea eta emakumeak joatekoa. Horrek erakusten du, EH Bilduren barruan ere gerota pauso sendoagoak ematen ari zaretela berdintasunaren bidean, edo ja jarrerarekin ere, askotan paperean jarri ditugun gauzak gauzatzen ari zaretela, edo? Lehendabiziko galderari erantzunez, guke ibilbide horria argi izan dugu eta horrela saltzen dugu, uste dugu indarreko bidea bertan adostu behar dela, bertako eragileekin, ez soilik legebiltzarran dauden eragileekin, uste dugu prozesu eratzaile bat martxan jartzeko ordua dela eta horren ondorioz gizartean zer esana daukaten eragile desberdinek, hezkuntzakoek, ekonomikoek, sindikalek, horiek ere gutxieneko beraien aportazioen beharko luketela, eta adostasun horrek beharko lukela gero gizartearen babesa. Hemen erabaki behar delako. Eta guk zalantzan jartzen duguna da, orain arte izandako markoaren baitan, ez dagoela berdintasun erlaziorik Espainiarekiko, eta erlazio hori izan behar dela berdinezkoa, izan behar dugun estatus horretan. Gero, estatus horretan, batzuek eskatuko dugu estatu independiente izatea, beste batzuk planteatu ezagete konfederal baten, erlazio konfederal batena, eta beste batzuk federalena, ez da? Baina izan dadila beti ere berdintasunen aldekoa. Eta horretaraino, nik usteet hor, eremu horretan adostasuna plantatuz, badagoela gehiengo zabal bat lortzeko aukera. Agian, eta horretara ez gehaldu, erabaki beharko dugu zer egin Madrilek berriz ere eseskoa esaten badigu. Gure ustez hori Europa barnean desenmaskatu beharreko errealitate bada. Kataluniako prozesua egia da momentu,
momentu kritiko baten egon daitekela, baina abenduako 21 hauteskunde ondoren bertako argazkia ez da aldatuko, nik uste dagoena sendotuko duela, eta arazo politikoa ezin izango dukendu gainetik Rajoyk. Nahi eta nahi ez hitzein barko du, Europak horrela eskatuko diolako, eta uste dugu guk ere bide horrek guretzako ere balio duela. Eta bigarrenari erantzunez, guk gonbidapena jaso genuen erabakitzeko eskubideari buruz mahai inguru baten parte hartzeko, eta pertsona desberdinei, EH Bildu barruan pertsona desberdinei galdetu ditzen aukera zegoen joateko ero ez, emakume batzuei eta gizon batzuei. Eta agendai buruz, azken ni joango nintzala. Sorpresa izan genuen, arrazia ikusi genuen parte hartzaile guztiak gizonak ziala. Eta erabaki genuen gizonak izan da hori aldatu barra zegoela. Eta, ni uste oso gustu handiz izan dezakela, nire ordez Rebeka Ubera jongo dela itzalde horretara, hori main gure horretara. Ara Mendi. Katalunia eta gu. Niri bururatzen zairen kaldera bada, gertatzen ari danaren ondoren, Legebiltzarreko autogobernu batzordeak zeregina bai, funtziorik edo aurrera egiteko modurik bauka. Gutxieneko akordio puntua heldu. Guretzako oso garrantzitsua da izatea oinarri bat ez soilik, eta legebiltzarrean egin ditugu, 2-3 horreko legaldian oraingoan ere ez da adierazpen batzuk erabakitzeko eskubidearen alde, baina uste dugu adierazpenetik harago joan behar dela. Legez besteko proposamenak izaten dira, eta horiek adierazpen politikotik haratago gutxi daukate. Eta uste dugu haratago joan behar dela. Eta autogobernu ponentziak ematen du aukera bat, lege proposamen bat jorratzeko, eta lege proposamen horreia beste maila bateko adierazpena da, beste pisu politiko bat daukana. Gu horren arte heltzeko borondatea badaukagu. Eta konfrontatzeko baita errealitatearekin, eta bakoitzak esan dezala zer nahi duen edo zer ez duen nahi. Zen eta zuk ondo esan bezala, Kataluniako ibilbidea ikusi da gero, tokatuko zaiguna, espalit izango hobe, baina tokatuko zaiguna ziurazki da Madrilea joan, eta Madrilen esatea tuldu. Eta orduan erabaki behar dugu zer egiten dugun. Gu ez gaude prest, bere egunean Ibarretxeri gertatutako bilbidea berdina egiteko. Eta argia hasieratik esaten dugu, baina uste dugu desberdintasun bat bai eman daitekela, eta da orduan gizartearen parte hartzea testimoniala izan zen, eta gu uste dugu prozesu honetan gizarteak parte asko handia hartu behar dula eremu guztietan. Eragile desberdinetan, gizarteak txertatuta dituen eragile desberdinen parte hartze zuzenarekin, eta gero gizarteak berak konsulta baten bitartez, konsulta habilitante etzen zaiona, bere babesa emanez. Uste dugu hori beharrezkoa dela. Baina egia da, bueltarako eskenategi horren kudeak eta oraindik adostu daukagula. Parte hartu behar duela. Iñaki, notizia edo bintzate puntua horrentxe bertan, dagoeneko ordenuta daude 150.000 euroak, eta beraz, Carme Forcadell une batetik bestera gertzen liteke gartzelatik, Asamblea Nazional Katalanak egin ditu ordenketa guztiak, diru bilketa baten ondorio. Zori esan da, nahi duzun galdera. Bai, egunon, Peio. Egunon, uste nuen oraingoan betzen nula galdera bota behar. Ja, ez da dit, boikoteatzen ari da, hemen, bazterrean uste naute, eta gero... Muturrean egotearena. Bueno, muturrean segun zertan, ez? Ni ere, Mikel bezala, Katalunia eta gu, ez? Aurreko larunbatean manifestazio handia izan zen Bilbon, eta beste askotan bezala, kalapita izan zen antolatzaien eta Eusko Alderdi Jeltzalearen artean, ez? Etzelako, batu, eta ondoren... Batzuetan bezala, beste askotan bezala. Bueno, baina askotan, ez? Kalapitak, atzo bertan beste legebiltzarrean, ez? Eta gero ezagutu dugu, hainbat gauza, eta beste ezagutu dugu Zelai Nikolasen autokritika ere bai, eta esaten berak ez zuela, gure esku dagok ez zuela, ez zukeela manifestu hori idatziko, ez? Bueno, ez zela egokina izan, ez da nik Donostiako bikote baten kasua, ez? Pixka bat adierazgarria, Eusko Alderdi Jeltzaleko afiliatuak, biek erabaki zuten joatea, naiz eta bere alderdiak deitu ez, joan ziren, baina gero manifestua, komunikatua entzuzuteten, hobe
etorri ez bagina, ez? Esan nahi dut, zuk ze iritzi daukazu, ez? Esan nahi dut, EAJak hartutako erabaki alde bate utzita Zelai Nikolasek egindako autokritikaren inguruan, ez? Hori alda komunikatu egokiena Kataluniari elkartasun ahalik eta zabalena eskaintzeko? Nik errespetatzen dut Zelaik gure eskudadoren izenean adierazizuna, noski, eta, eragile konkretu bada, ezaugarri konkretua dituen eragile bada, eta zentzu horretan bere bilbide egin behar dut, errespetuzkoa. Egia da, eta nik konkretu zuzenean ez nuen parte hartu manifestazio horren antolaketako prozesu horretan, egia da baita, horrela daki dalako, EAJak gonbite osoa izan zula prozesu horretarako, ez hori manifestaziorako, prozesu horretarako manifestazio nola izango zen, da horren baitan oinarren baitan izango zen, gonbidapen izan zuela, eta informazio osoa eta konstante izan zuela bukaeraino, eta egia da gaita Kataluniako gizarteari babesa, prozesuari babesa egiteko manifestazioa, baina 155aren kontrako adierazle nagusia zen manifestazioa. Eta nik uste onartu behar dugula baita, 155 ez dela Kataluniaren kontra erabilitako konstituzio, ad hoc erabilitako konstituzioaren artikulu bat. Gerora ere, Katalunian ben martxan jarritako, gerora ere entzuten ari gara, abisoa navegantez deitzen dena, ez da, agian guretzako izan daitekeena, eta, Carmenari aste honetan egin diotena bere kontuen eskua sartu hori 155 ondorio izan daitekeela, eta beste ahots batzuk esate dute, agian Castilla Mantxako gobernua ere 155 aplikatu beharko litzatekeela, ze Podemosek egiten duena, ez da. Egia da, 155 ez dela soilik Kataluniarako, eta hor, tokatzen zaigu, gutxienez guri, beste gauza da manifestazio hori nola txartatu zen, baina gutxienez guri, esatea 155 badituela ondorio politiko batzuk. Eta ondorio politiko horiek une honetan Katalunian daude, baina gerora ere guri etorri gure kontra izan daitezke. Eta hori, ezin daitekeela modu abstrakto batean euria izango baliz bezala baloratu, baizik eta baloratu behar dena da, baduela alderdi politiko batzuek hori erabaki dutela aurrera botatzea, eta horrek esan nahi du, ez da, autogobernuaren defentsa ze puntura arte sinesten duten eroez, eta horietako bat Jaurlaritzan dagoela, eta beste batek, ez da, Jaurlaritzan babesa eman zion aurrekontuetan, eta EAJak babesa eman zion azkeneko aurrekontuetan Madrilen ere. EAJak esaten du, ez dagoela, une honetan, 155 oinarri harturik, ez dagoela une honena ez dela Madrileko aurrekontu buruz hitz egiteko, baina gero bueltan, dirudienez 155 bertako Euskal Herriko erkidego honetako errealitate politikoan ez daukala zertan eraginik izan behar, eta hori ez da egia. Beste gauza da, esaldia ondo egon zen, etzen egon, horrelako esaldi baten baitan gure esku dagoen bar zen etzen egon, hori eztabaidatzekoa da, baina uste dut, eta nik hori argi daukat, gutxienez EH Bilduren bitartez aldetik, etzegon inungo asmorik EAJaren kontra joateko, EAJ bertan egotea guretzako asko zera berazgarriago izango zen baita, baina 155 hitz egiten dugunean, nik uste dut irakurketa politiko oso behar dugula. Ze ondorio dituen eta izan ditzaken 155 etorkizunean ere. Bueno, denbora faltagatik, ez? Egia esan seguru nago, honek emango lukela. Bai, seguru, Iñakik... Berroita magostak ze ondarpen eta ze gaitzizpen duen gure herri honetan, eta gure artean, edo eta Karma Forka del Exter sinatu duen berroita magostaren inguruko horretan, atzo gauean, eta hori ere, luz eta zabal aztertu beharko dugu egunean zehar, baina, 10 eta 6 minutu baitugu, beraz, Pellorizar, eskerrik asko. Zuei. Laster arte. Bai, Zekin belaxena iz, eta albisteak Xabier Rusabiaga.